Pasaden astean ibilbidea Altabia bitik hasi genuen, Dolomita eskualdea iparraldetik hegoaldera igarotzen duen bidezidor garrantzitsuenetakoa. Gaur marmoladara igoko gara, eskualde italiar berezi honetako punturik altuenera, eta 5 egunen ostean San Pellegrinoko portuan amaituko dugu. Guillem, Joana eta bere ama Nuria, Fedaia zingira gainetik igarotzen utzi genituen. Eguzki distiratsupean bakarkako teleferikoa hartzen dugu. Minutu gutxitan glaziarreko aterpetxetik aintzirara dagoen 600 metroko desnibela igotzen da. Hemendik aurreko egunean egin genuen ertza ikus dezakegu, eta batez ere marmolada glaziarreko elurra, glaziar guztiak bezala hau ere asko gutxitzen ari baita. Mendira ematen duen aterpetxearen zatiak elur jausiak eragozteko kuina itxurako bunker bat dirudi. Bueno, ja som a la gelera de la Marmolada. Avui pujarem la Marmolada, pujarem per la gelera que es veu aquí al darrere, i és una gelera petitona, no és molt gran, i ens deixarà dalt, al cim de la Punta Penya, i des d'allà baixarem per la via ferrata de la Marmolada. Altabia ez da hortik pasatzen. Marmoladari buelta ematen dio ekialdeko isurialdetik. Guk, hala ere, bide alpino eta zuzenago hau hartzea erabaki dugu. Glaziarrak erdialdean hainbat arrail ditu eta kontu handiz igaro behar dugu. Nork esango zuen, orain dela 100 urte, 1915ko maiatzetik 1917ko azaror arte, glaziar honen barruan benetako hiri bat zegoenik. Bertan, hain zuzen ere batailoi militar bat bizi izan zen, hau da, Austria-Hungariako imperioko 300 soldadu baino gehiago. Sekulako gotorleku bilakatu zuten glaziarra, 12 kilometroko galeriak zituen, batzuk 40 metroko sakontasunera ere heltzen ziren. Hauek lehenengo mundu gerrako pasarte ezezagun honetako argazkiak dira. Pausoz pauso, eskuinerantz doan ibilbideari jarraituz, altuera hartzen goaz, haizaren oinera heldu arte. Azken egunetako eguraldi txarrak glaziarra 15 zentimetroko elur geruzarekin estali du. Elur fresko eta ezegonkorra da. Babesturik gaudela igotzeko bidearen gainetik elur jausi bat nola jaisten den ikus dezakegu. Som a l'agost i hi ha allaus, vull dir que és perillós, i a més són allaus pesats, d'aquells que se t'enduen, vull dir que s'ha d'anar molt en compte amb això. Per sort, acabem de passar per allà i mira, estem aquí, ens ha vingut d'un pèl, Hemen, kranpoiak kendu behar ditugu eta kable baten laguntzarekin kanal malkartsu batetik igo behar dugu. Hau igo zein jaisteko bide arrunta da eta jende asko datorren egunetan mugimendu handia dago. Sí, estem agarrant una altra vegada. Bada denboratxo bat jada hodeiek gailurra estali dutela. Ikuspen handirik gabe azken metroak igo ditugu, berriz ere elurraren gainetik gailurreraino heldu arte. Beno, ez gailurreraino bertaraino, baizik eta eraikin baten terrazaraino. Bueno, ja hem arribat a la Punta Penya i el refugi, hi ha un refugi aquí dalt. Ara entrarem a veure què tal, per descansar ens anirà a la mar de bé. Abans de pujar al cim, que el cim està cap allà. I després ja encararem ferrat avall, aviam què tal ens va. De moment veiem que hi ha força neu, veurem. Ara anem a sopar, a dinar, bueno, una mica, pica, i després anem a la cima. Jende asko aterpetxe aurrean dauden eserlekuetan jarri edo kentzen ditu kranpoiak. Mendizaleen artean, hemengo familia bat ezagutzen dugu, eurak via ferratatik igo dira. Bueno, espero genuena, baina pixkat gogorra xoa. Zeren, zegoen pixkat hotza, lainua, eta, horla egon geha.
Eta gainera, kordada batian uten garen ez lau pertsona, luzea eginda, azkenean. Batak bestiari itxoin behar dio, eta orduan askotan igual zuk aurreatu nahi zenuen, eta ezin zenuen, zai gelditu behar zenulako atzekoai, ez? Eta orduan gogorra egiten zen batzutan. Paseo bat ematen. Etorri gea, bistaz ikusteko asmoz, baina ikusten denez ez da ia ezer ikusten. Hortik bidean bai, amildegiren bat edo, baina besterik ez. Iritsi gara? Naiz eta belainoa egon, gailurrera igotzen gara, 3.352 metrora. Hemen burdinezko gurutze erraldoi bat dago, non bi familiak derrigorrezko argazkiak ateratzen dituzten. Zaila izan da eta gurasoekin joatea asko zailazagoa izan da. Nahi ustez asko zobetu da gurasoekin joatea, zeren segurago joaten zara, eta niri nahiko zaila ditu zait, baina egin dugu eta jazta. Agur esaten diegu izan ere gu eurek igo diren tokitik jaitsiko baikara, Marmoladako Via Ferrata ezagunetik. Sí, bé, ara està molt bé perquè s'està obrint la boira i ara tocarà el sol i estarem corrents. Orain arte igoera gogorra izan bada, datorrena are gogorragoa izango da, eta ez Via Ferrata zaila delako, baizik eta elurrarekin labaintzeko arrisku handiagoa dagoelako. Via Ferratak mendebaldeko ertz guztia hartzen du, eta gaur elurrez beterik dago. Hego isurialdean amildegi ikaragarria dago, iparaldean aldiz, jaitsiko garen tokitik aldapa suabeagoa. Hori dela eta ertz toki batzuetan bidea airekoagoa da, eta ondorioz fotogenikoagoa. No, ara no. Abans sí que en feia. Però és que ara a vegades surt el sol, hi ha unes escletxes. Abans tenia fred als peus, però ara ja no. Jaisten garen enean gero eta zati vertikalagoak aurkitzen ditugu, eta burdinezko heldulekuak erabiltzea derrigorrezkoa da. Es va fent a poc, es va intentant disfrutar, però és una mica impossible no sofrir una mica, perquè tot rellisca està ple de neu i les mans estan xopes ja. Rellisca molt la neu i l'aigua, hi ha molta aigua aquí ara que s'està desglaçant. Zati batzuetan horma heldulekuz bete-beterik dago. Asko, bihurrituta urtero 100 mendizale igaro ostean. Mira si està xop. Gero eta ur gehiago jaisten da hormatik. Via Ferrata bat barik, arroil bat jaisten ari garela ematen du. Ja no t'ho sabria dir perquè hi ha més aigua que ferros per agafar-te. Sembla un barranc. Sí. Si no vens preparat... Zorionez, aingurak ondo eginak daude. Burdinezko erazunak dira eta bertatik kablea pasatzen da. Hori dela eta labaintzeko arriskua dagoen arren, segurtasuna maksimoa da. Hala eta guztiz ere, nekea nabaritzen da eta toki guztietatik etengabe ura dariola jaisteak ezinegona sortzen du. Pues arriba baix. Però bueno, perquè falta un trosset de no res i ara és el més empinat i tens ganes d'arribar, però tots van tensió i costa. Jaitsiera ikaragarria da, baina baita ertzeko alde bietako ikuspegiak ere. Marmoladako arrailera heltzeko azken metroak baino ez dira falta, 2886 metrora dago. Arrailean gaudela ibilbideari ekiten diogu berriro, kasu honetan 606 zenbakiari jarraituko diogu, kontrini aterpetxera eramango gaitu. Sí, ara s'està acabant perquè ara estem baixant l'últim tram de les escales i arribem a baix i només ens falta el camí caminant fins al refugi. Jaitsierako bidea arrobi batetik pasatzen da. Bertan, harriei eusteko egurzatiak jarri zituzten. Guk, pausoa arinduz laburbide bat hartzen dugu. Izan ere, eguna amaitzear dago eta oraindik kontriniraino zatitxo bat daukagu.
Alta biabitik zehar egindako azken jardunaldi labur, baina gogorrean, oinez, une oro, Zireleraino doan muinotik igo eta San Pelegrinoraino doan muinoa jaisten dugu. Beste goiz batez eguzkiak diztira egiten du, eta horri eskerrak atzo jaitsi genuen arraila ondo ikusten dugu. Baita marmolada hegoaldeko horma altuak ere. Hodei baten agerpenak baina zirak jaztera behartu gaitu, baina ez da luzarorako izango, azkar agertzen baita berriz ere eguzkia. Inguratzen gaituen guztia berriz ere aitzak eta aitz gehiago dira. Desberdina den bakarra lore sorta batzuk dira, erleek polena batzen dihardute bertan. Muinora heldu baino lehenxeago esi batzuk aurkitu ditugu, baina harrigarriena inguruan pilatutako lata mordoa. Soldadu gosetiek utzitakoak nonbait. Orain dela ia 100 urte nekez aurkitu behar baitzuten jatekoa inguru hauetan. Jaitsieran jada naiz eta erorketa bat edo beste egon den, harri fineko beste aldapa bat baino ez dugu, eta azkarrago jaitsi ahal izan gara. És molt xulo, perquè és de doble pedra, se t'enfonsen els peus i vas corrents. Ez gara hau guztia korrika egiten dugun bakarrak, denbora irabazteko ia mundu guztiak egiten du gauza bera, baita erosotasunagatik ere. Minutu gutxitan harrizko mundutik zelaien berdera igaro gara, eta gutxira egurrezko etxeen artetik pasiatzen gabiltza. Nekazariak bedarra batzen dabiltzan bitartean gu San Pelegrinorantz doan muinotikoaz, gure ibilbidea amaitzen den tokira. Guztira 5 eguneko ibilbidea egin dugu Dolomiten erdialdea ezagutzeko. Horma, orratz eta amildegiz beteriko erreinu ikaragarria, munduan bakanetakoa.